Pasatuko gara bigarren komunikazioaren aurkezpenera. Gaia erabat aldatuko dugu eta pixkat ondarearen alorrean erabiltzen den teknika bati buruz hitz egingo digu Maite Crespo de Antoniok, eta aurkeztuko digu Santiago Sánchez Beitiarekin batera idatzitako komunikazioa, zeinak izenburu hau daukan. Hole drilling teknika zurezko egituren karakterizazioan. Bai, egunon. Lehenik eta behin, azalduko dudan teknika ez da erabiltzen dena baizik eta erabiliko dena horin da horren aia. Teknikariei edozeini egurrezko egitura historiko baten aurrean burura galderasko etortzen zaio, ez? Eta hauek dira batzuk, ondo aldago egitura hau, irango aldu, fidatu gaitezke. Eta batzuetan mesfidantza puntu bat ere sortzen da, ez? Baina teknikariei benetako egoera zein den, neurtzea da benetan interesatzen zaiguna. Badakigunez egurra eraikuntzan erabili den material zaharrenetariko bata, zuzenean erabili izan denak, hasi basoetatik hartu eta eraikuntzan erabili denez, osoiko da arkitektura historikoan edo ondarean arekin topatzea. Oso garrantzia handia izan du, izan ere, egitura horizontalak ebazteko urte askoan ahalmen hori zuen material bakarra zelako, flexioan oso ondo lan egiten duelako, hau da, estalkietan edo zoruetan egitura horizontaletan erabiltzen den, erabili izan zen bakarra. Berritze lanetan oso ohiko da topatzea, baina izan zen garai bat, egurrarekiko mesfidantza oso handia izan zena, izan ere bere izaera organikoaren ondorioz, badira hainbat arazo, ez? Eta garain batean beldurtu egiten gintuztenak, oraindik ere, ez? Suteak, usteldurak eta intsektu zilofagoak eta horiek denak. Eta beste alde batetik, material berrien agerpenak eragin zuen lilurak ere, egurra bigarren plano batetara alboratuta utzi zuen garai batean. Baina gaur egun esan daiteke berriz ere egurrarekiko maitasun hori berpizten ari dela eta jatorrizko egiturak mantentzeko joera handitzen doala eta hori oso positiboa da. Baina horrek esan nahi du oso ziur egon behar garela egitura horren egoerari, kalitateari dagokion guztian, ez? Batez ere segurtasunaren aldetik. Jatorrizko egitura hauek mantentzea oso positiboa da, oso importantea da, zeren eta esan nahi kultural bat dute eta teknika tradizionala gordetzen dituzte eta hainbat motiborengatik, ez? Eta gainera arkitektura garaikidearekin nahiko ondo eramaten da ere. Zer esanik ez, alderdi ekologikoaren aldetik, ez? Eraikuntzan erabiltzen diren beste materialen aurrean, abantaila funtsesko bat hau da, ez? Baliabide natural bat da, CO2 biltzeko gaitasuna du, ezaugarri termiko eta akustiko oso onak ditu eta hainbat ezaugarri beste materialekin konparatuta, ez? Baina, goazen harira eta lehenik eta behin zer da zurezko egitura bat karakterizatzea. Karakterizatzea esan nahi du, jada funtzionatzen duen egitura edo material baten egoera neurtzea edo jakitea. Eta horretarako badaude hainbat teknika, ez? Ni hemen azalduko dituanak dira NDT-ak eta SDT-ak. NDT-ak dira inolako kalterik eragin gabe neurketa horiek ahalbidetzen dituztenak. Eta SDT-ak edo semi-destructive direnak eragiten den kaltea o mina oso lokala da eta minimoa
jasotzen dugun informazioaren truke. Zer esanik ez dago, guzti suntsitzaileak diren teknikak ondarearen mundutik at daudela. Heldu zaigun ondare historikoa zaintzea da gure helbururik nagusiena. Ez du zentzurik suntsitzaileak hemen kontestu honetan erabiltzea. Goazen karakterizazio horretan eman behar diren pausoak ikustera. Lehenik eta behin, aurreko informazioaren bilketa da. Arkitektura historikoan normalena da artxiboetan, udaletxetan eta abarretan plano historikoak, iraganeko argazkiak edo eta igual erabilpen aldaketa bat izan baldin badu, horiek denak gordeta eta bilduta egotea. Eta ez badira ala, zuzenean jotzen dugu eraikinera, hasierako ikuskapen bat egitea. Hasierako ikuskapen horrekin, biltzen den informazioa nahiko kualitatiboa da. Berez, teknikari batek egin beharko luke, berak jakiten baitu zer den begiratu behar duena eta ideia orokor bat egin, kaltetutako zonalduak zein diren, non ipini behar zaion atentzio gehien. Horren ondoren, inspekzio sakonago bat egin daiteke. Eta hor baia kalte mota zein den haren edadura, non kokatzen den, egurraren espeziea identifikatzea, lekuko neurketak egitea, eta barrez. Eta hemen sartzen dira jokoan, lehen gainetik azaldu ditudan teknika horiek, NDT-ak eta SDT-ak. Hemen ezkerretan ikusten dituzunak dira NDT-ak, inolako kalterik eragiten ez dituztenak, eta horiek dira, por ejemplo, silohigrometroa, hezetasuna neurtzeko, soinu metodoak erabiltzen dira, utxuneak baldin badira horiek somatzeko, termografia infragorria, eta bar. Eta eskuinaldean ikusten dituzue, min txikiak eragiten dituztenak, ez? Hauek gehien bat dira, zulo bat egiten da, eta zulo horren bitartez neurtu daiteke kuantitatiboki egur horrek duen gogortasuna, edo dentsitatea. Eta orain arte ezagutzen genituen ezaugarrien artean hor ikusten dituzunak. Dentsitatea, hezetasun maila, modulo elastikoak soinu metoden bitartez, eta orokorrean mantentze egoera zein den. Hau egurrezko egituretan beti. Eta hemen azalduko nahi dudana da teknika berri bat, hole drilling deitzen dena. Hole drilling teknika berez SDT-en arten kokatu beharko litzateke, ze min txiki bat eragiten zaio egiturari. Zer da? Berez ez da teknika berria, ze beste materialetan eta beste kontestuetan o beste esparruetan erabili da, baina beti material isotropikoekin eta nanoteknologiaren munduan. Nola erabiltzen dugu? Funtsean, teknika honek ahalbidetzen du hiru gauza elkar erlazionatzea. Alde batetik, egitura elementu horrek duen tentsioa, zama bat jasaten ari delako, teknika honen bidez jasotzen dugun deformazio neurketa batzuk, eta gero elementua eta materiala definitzen duen matrize bat. Horri ikusten duzuen argazki horretan, hor dago egurzati bat, presiopean, karga batenpean, eta horri egingo diogu zulo bat. Zulo horrek materiala erlajatzen du zonalde horretan, eta gu neurtzen ditugun deformazioak erlajazio deformazio horiek dira. Ezakitu lertzen den, baina. Tentsiopean egoten den material bat, zulo bat egiterakoan, tentsio hori erlajatu bezala egiten da, eta hori da neurtzen duguna. Honetarako badago ASTM arau bat, norma bat, baina beti ere
beste esparruetara bideratuta eta beste material batzuetara bideratuta, baina gu ere honetan oinarritzen gara. Honek zer esaten dugu, hiru deformazio neurgailu beharko ditugula, hola kokatuta, ez? Bata besteari elkartzut eta hirugarren bat erdibitzailean kokatuta. Deformazio neurgailu horiek ordenagailura konektatzen dira, konexio elektriko baten bidez, eta posiblea da momentu oro deformazio horren balioa zein den jakitea. Ondoren, konexio horiek egin direnean, eta guztiz egonkortu direnean, temperatura aldeetik eta inguru giroaren egoera hartu duenean, esaten dugu egonkortu egin dela, eta zerora jartzen ditugu hiru deformazio balio horiek. Eta orduan egiten da zulo bat, taladro bidez, taladro normal bategaz. Eta orduan bai neurtzen ditugu kargan dagoen elementu horren erlajazioko deformazioak, hiru deformazio balio. Hau da, zulo hori nola deformatu den jakiten dugu hiru balioren bitartez. Bai, hor behian ikusten duzuen argazki hori, azaltzen du zer nolako deformazio neurgailuak erabiltzen ditugu, eta hiru dira, hiru banda estensometriko. Hemen lehen aipatu duan hori, ez? Orain arte bakarrik teknika hau erabiltzea posiblea zen material isotropikoetan, hau da, norabide guztietan portaera eta ezaugarri berdinak dituzten material horietan, eta normak edo arauak badu horretarako formulazio bat. Horiek ulertzeko formulazio bat ja normak ematen du. Baina material anisotropotan gauza aldatzen da, ze material hauetan eta egurra naturaz anisotropoa dena, norabide bakoitzean ezaugarri desberdinak eta jokabide desberdinak izaten ditu. Orokorrean esan daiteke zuntzaren norabidea dena onena, ezaugarri hoberenak dituena. Eta honetan, badaude beste material konposite teknologiko batzuetan egindako lanak. Egurra ortotropikoa da, ze bere hiru norabide nagusiak elkarri elkartzut dira, eta badira beste material artifizial batzuetan ere halako jokaerak badituztenak, ez? Ordu ikusten duzuen formulazio hori matriziala da guk gure ikerkuntzan erabiltzen duguna. Hau da, horrela egingo dut. Saiakeren planteamendua honako hau da, ez? Alde batetik planteatzen da konpresioko saiakera eta flexioko saiakera. Konpresioa zutabeak bailitzan eta flexioa abeak, ez? Edo egitura horizontalak. Gu laborategian ditugun helburuak, hauek dira lehenik eta behin, matrize hori, o materiala definitzen duen matrize hori zein den jakitea, asmatzea, eta horretarako hainbat test egin behar dira, ez? Eta laborategian ezaguna direnak, makinaz sartzen dugun zama, modulo elastikoak bertan neurtzen ditugu ere, eta deformazioaren balioak hole drilling teknikaren bitartez jasotzen ditugulako. Ez ezaguna matrizea, ez? Eta laborategian hori ebaztea lortzen ari gara. Material, egur espezie bati dagokionez, espezie bakoitzak izango du berea, ez? Bere jokabidea neurtzen duen matrizea, o definitzen duen matrizea. Eta behin hori, matrize hori lortu izan dugunean, laborategian, posible izango da, benetazko egitura batetara jo, eta han ez ezaguna dena zama da, ez? Jasaten ari den zama. Baldin eta espezie horren matrizea ezagutzen baldin badugu, bueltako bidea egitea izango litzateke. Hemen agertzen dira, ensaioetan egin ditugun argazkiak, pixkat mugitu zaiz, baina ezkerrekoak dira Donostiako laborategian egin ditugunak, konpresiopean, zutabeak bailitzan. Eta eskuinekoak, Palentzian mendi eskolan egin ditugun
saiakera batzuk dira, eta hauek flexiopean nola jokatzen duen ikusteko, ez? Beti ere egur berarekin o espezie berarekin egin ditugu testak. Hemengo Euskal Herriko Pinus radiatarekin, hain zuzen ere. Honen ondorioak, oso importantea da teknika hau karakterizazioan sartzea. Zergatik, ematen digun informazioa guztiz garrantzizkoa da edozein erabaki hartu aurretik. Hau da, orain arte askotan, mesfidantza hutsagatik, egurrezko o zurezko egitura asko aldatu izan dira, bota izan dira, eta horren ordez berriak jarri dira, eta kasu honenetan egurrezko egitura berriak jarri dira. Baina orain dela urte batzuk zuzenean altzairua jartzen zen, o zuzenean hormigoia jartzen zen, eta ondare egituralaren munduan gauza o adibide asko galdu izan dira. Baserrietan, dorretxetan, jauregietan, askotan. Egurraren aniztasuna, badakigu aniztasuna, espezie mordo bat daudela, eta horiek guztiak aztertzea lan asko litzateke, baina gu bakarrik bide bat, ate bat irekitzen ari gara, ez? Gu esan nahi dugu teknika honen bitartez posible dela egurrezko egitura batek jasaten ari den zama kalkulatzea. Eta hori oso importantea da egitura historikotan, zezu egitura berri bat kalkulatzen duzunean ez duzu inolako arazorik. Zuk neurtzen duzulako, badakizu zein den jarri bar duzun elementua eta dena zure alde duzulako, baina 500 urte zutik daraman egitura baten ezaugarri teknikoak zeintzuk diren jakitea ez da batere erraza. Matrize honek egur espezie bakoitzari buruzko informazioa emango digu, beti ere bere fase elastikoan. Hau da, haustura fasera heltzen denean, guia hor ezin gara sartu. Haustura fasean ja ez du zentzurik. Zegu nahi duguna da, egitura horren segurtasuna baieztatu, ez? SDT tekniken artean kokatzea fundamentala da, badira asko oso ezagunak direnak teknikariek erabiltzen ditugunak, esan beharko dut, eta hau momentuz ez ezaguna da, ez? Inork ez du honen berririk. Eta gure intentzioa da honen berri ematea eta alden heinean komerzializatea, ez? Teknikariek erabil dezaten. Besterik hau puntu bat da, ez? Baina modulo elastikoak neurtzeko ere erabilgarria da. Eta oso gauza importante bat da, gu egin ditugun entsaioak tamaina estrukturala duten laginetan izan dela, hori importantea da zeren eta egurra berezko, lehen esaten genuen akatzez libre diren lagineak aztertuko zirela, ez dakitzer, ez? Baina egurra bera ez dira akatzak berezko izaera bat da, ez? Korapilloak eta arraiak izatea, zuntzaren desbirazioak, eta horiek berez baditu eta benetazko egituretan hala agertzen dira. Gu jaso dugun informazioa, esan daiteke benetazko egitura batek dituenaren antzekoak direla, bere kauzekin, ez? Eta ez direnak defektuak, baizik eta osagarriako. Eta bukatzeko, etorkizunerako planteatzen den norabidea, baieztapen saiakerak egin, ez? Orain arte laborategian bildu ditugun matrize horiek baieztatu onak direla, ez? Eta gero teknika hau, lehenengo hori esan nahi dut, laborategian frogatu, baieztapen frogakpenak horiek egin laborategian lehenik eta behin, eta gero benetazko eraikinetan frogatu ere. Jakizuela, ari garela, laborategian egin ditugula baieztapen froga horiek, ez ditut emaitzak ona ekarri, baina laster publikatuta ikusiko dituzue. Eta
egur espezie desberdinak karakterizatu beharko ditugula matrize hori espezie askoi, hemen erabiltzen ditugunak definitzeko, gustatuko litzaiguke ere eragindako kaltea zulo hori txikiagotzea, orain arte zulo horren dimentsioak 18 milimetroko diametro bat da eta 16 milimetroko sakonera duena. Gustatuko litzaidake diametroa bintzat 10 milimetrotara o 12 milimetrotara jaitsi. Baina, lehenengo urratsa da teknika hau baliogarria dela egurrean aplikatzeko hori, pauso handi bada. Baina hori etorriko da ere. Eta lehen esan dudana, teknikaren aplikagarritasuna jakitera eman, ez? Teknikariek jakin dezaten honen bidez jaso dezakegun informazioa guztiz funtsezkoa dela. Ez? Hori tentsio egoera zein den jakiteko, gu badakigu zeintzuk diren balore karakteristikoak. Hori da. Eskerrik asko, Maite. Behar bada galdera bat egin daiteke, nahi badezue. Bai, lagin, espezie diferentetan jokabide oso diferente aukiko du egurrek, baina espezie igualen, lehen esazuna bakoitzek bere korapilok eta bere zuntze dauzkenen, espezie igual batek bilagin diferentetan baita jokabide diferente aukiko, ezta? Bai. Bai, eta hori ja estatistikaren kontuak dira. Saiakera asko egin behar dira, eta azkenean konturatzen zara hainbat laginen artean, korapilo eta dena hartuta, badagoela media moduko bat. Eta bai matrizearen balioa lortzeko, eta baita modulo elastikoak neurtzeko ere. Baina bai. Espezien artean, eta espezie beraren zuaitz biren artean, eta gurzati hori zuaitzaren zetrozatik datorren ere eragina du, eta bai, gauz asko.